Newton eta lehen zikloko umeen irudiak. Olak planetan txiki batean bizi zen. Etxe oso handi batean. Egun batean aspertuta Olak ibiltzera atera zen, eta ibili zen. Olak ibili zen, eta izatza alderantziz zeukan legatz batekin topo egin zuen. Lagunduko didazu, galdetu zion, eta ezetzik esan ez zuenez. Olakek eta izatza alderantziz zeukan legatzak bideari ekin zioten. Olak ibili zen eta zaldi hegadunarekin topo egin zuen. Lagunduko didazu, galdetu zion, eta ezetzik esan ez zuenez. Olakek eta izatza alderantziz zeukan legatzak eta zaldi hegadunak bideari ekin zioten. Olak ibili zen eta ostadar tigrarekin topo egin zuen. Lagunduko didazu, galdetu zion, eta ezetzik esan ez zuenez. Olakek eta izatza alderantziz zeukan legatzak eta zaldi hegadunak eta ostadar tigreak bideari ekin zioten. Olak ibili zen eta elefante elegantearekin topo egin zuen. Lagunduko didazu, galdetu zion, eta ezetzik esan ez zuenez. Olakek eta izatza alderantziz zeukan legatzak eta zaldi hegadunak eta ostadar tigreak eta elefante eleganteak bideari ekin zioten. Olak ibili zen eta mintzatzen zekien txoriarekin topo egin zuen. Lagunduko didazu, galdetu zion. Bai, erantzun zion. Orduan, Olakek eta izatza alderantziz zeukan legatzak eta zaldi hegadunak eta ostadar tigreak eta elefante eleganteak eta mintzatzen zekien txoriak bideari ekin zioten. Olak ibili zen. Eta beste animaliak askorekin topo egin zuen. Eta gauarekin topo egin zuen eta han ipurtargi txiki batekin. Gidatuko nauzu iluntasunean, galdetu zion, eta ezetzik esan ez zuenez. Azkenean, egun argitu zuen. Olak urrunean begiratzeko gelditu zen, etxetxo bat ikusi zuen. Pixka bat gehiago ibili behar izan zuen. Olak planeta txiki batean bizi zen, eta etxe oso txiki batean. Eskerrik asko, Martin.